nuket azteko... Batez ere denborarekin hastea, behobia prestatzen, orain ja, akaso berandu gabiltza, baina ez dakit, esango nuke, udaratik ja hasi beharra dagoela kilometroak zangoetan pilatzen, eta batez ere, distantzia luzeak eta oso ritmo lasaian egiten, ez, pixkat gorputzari erakustea, hori, hain distantzi luze bat zer den, naiz eta 20 kilometro ez diren entrenatu behar, 10-12 kilometroko irteerak egin behar dira behobi aurretik, eta ez aurreko astean, baizik eta 15 edo 3 aste lehenago arte. Atxeden hartzea da egokiena, etxeko lanak aurretik egin behar dira, behobia lehiatu baino 10 egun lehenago arte, esan daiteke fuerte entrenatu beharra dagoela, eta entrenamendu luzeak eta gogorrak egitea, baina azkeneko 10 egunetan ja iaia atxeden hartzea izan behar du, ez, entrenamendu lasaiak egin, eta batez ere, azkeneko 2 egunetan, alik eta lo gehien egin, alik eta egokien jan, garbi jan, batez ere karbohidratoak edo gero lasterketan beharko ditugun elikagai horiek, ez? Eta hori atxeden hartzea azken finean. Batez ere, hasi berri lasai hastea. Esperientzia dutenek badakite zein erritmotan joan beharra daukate, entrenamendu saioetan ikusi dute beraien gorpuzkea nola dagoen eta zenbat estutu behar duten, baina hasi berriei eta esperientzi asko ez dutenei batez ere lasai hastea, oso lasterketa luzea delako, eta esan daiteke erdira iaia konturatu gabe iritsi behar direla, ez? Eta azkeneko erdi horretan, poliki, ez dakit ez dutzen joan, baina behintzat nekea pilatzen hasiko da eta gorputza gainbehera etorriko da. Korrika gainera esango nuke jendeak helburu bezala denbora bat jartzen duela bere buruan, eta denbora hori oso aldakorra da egiten duen eguraldiaren baitan. Eta esango dugu hego-haizea dela dagoen eguraldik txarrena korrika ibiltzeko, temperatura altuegia delako, haizea ere aurpegiz izaten dute kilometro askotan hego-haize baldin badago, eta zentzu horretan, segurazki norberak buruan dituen markak lortzeko aukera ez dute izango, eta ez frustratzea, ez, azken finean eguraldia ez dago gure baitan, eta tokatzen dena tokatuta horri aurre egin behar zaio, eta bintzat konsiente izan, denbora apalago egitea normala dela eguraldiaren eraginez. Hori prestaketaren parte izaten da, ez, aurretik, aurreko 2 edo 3 hilabete lehenago, aldapetan korrika saioak egiten dira, pixkat, pausua ere desberdina delako, maldan gora eta maldan bera, eta horretara ohitzea ere garrantzitsua da.